Gaurko musika zuzenean telebista saioa grabatzeko Gernikara etorri gara. Ospa tabernan gaude eta bertan Agur taldeko lagunekin egin dut hitzordua argitaratu duten disko hau ezagutzeko. Gaur, gurean, Agur taldea. Martintxo, Dela eta Toni dira Agur, eta 2008 urtetik daude martxan. Ospa tabernaren goxotasunean, luz eta zabal solastu gara beraiekin taldearen inguruan. Ba, egiz esan ez da hor objetiboa proiektu barri bat sortzeko. San Martinek eta nik joten genuen talde baten erremenegaz, erremenek ezin ban, pues, eberan taldi, eberan historizia, eta Dela etorte zen, anegote zen apurtxu bat molestetan. Da, pues azkenien esan genuen, txo, da itxen bagu kirurok talde bat, ez da? Kuarentena konenpora pasi. Eso, bai, pandemik gara izen edo izen zen. Da, ba, hazi ginen ensaietan, da... Eta zuen bolo bat joteko? Eso, ez da, bolo bat ezken izkuen. Zan pasen un jo boloa, baina eta izan. Ba, ikusi denun, que gonzala horra purtsu bet, zeu zer urten altzala, edo, ez? Da, bueno, preten zinio barik. Agur taldeak rock and roll eta punk rock melodiak jorratzen ditu. Kantu azkarrak lantzen dituzte, zikinak eta orokorrean ez dira bi minutuetara iristen. Bai, rock and roll, no? Osea, beste azken izango ba. Igual bai, baina inoiz esan barik, ezta? Bai. Natural urte esan. Naturala izan zen, baina hain hau gubizok egon ginenin be rockerilloa zen. Ahotxan aldeti bai egon zan gero aldaketa bat, azkenien ezkenun pentsetan talde bat eitxe bi ahotxetara. Bi ahotxe egon dabe bai beste dinamika bat emotetxo eta guapo beratzen. Martinetan ibiltzen ginen berak abesten man, eta gero Dela sartu zen Martin baterira pasi zen, da gubizok abesten genuen, baina ezkenulako ukin abeslaririk, pues venga, zu kanta hau, nik hau, venga, huerdizke, da holan geratu zen, eh? Lehen komentan, una pretensio bari doa, orduan, holan urtetan die kantak. Baina ez pentseu, lehenengoko kantak ezien hain harinek eta lehenengo maketa txuedeko gune da, igual rockerillo, lento hagua. Baina oso direktua, buelta askorik emon barik eta kantik bai, baina ez da hain zikine hain... Oin igual bai egon da aldaketa txuet edo, ez? Eiz, ja, oingo diskoan bain urte da gehiago hori, ba... Igual da, temporak gehiago da lagula joten eta kantak urten die más zapatillero, por así decirlo. Bai, baina es que lokan zera mantentzen, baina asko zuzenagoak eta. Taldearen beste ezaugarri bat kantuen hitzak dira. Azidoak, umoretsuak, jostariak eta zirikatzaileak dira. Tabernetako giroa, lagun artea, ertzainak edo ta feline taldeko lagunak izan dituzte izpide hitzak egiterako orduan. Rollo hasi izan garaitzen, zelan etxin egon bilzen genuen hainbeste denpora, eta bueno, gauzak eba momentu horretan, ze igual gaur egun, oza, oin, geur, ez da horren aktuala. Baina momentu horretan bai izan zen, ba, guretzako zen falta zen. Ba, hori, zarno bat egin egoti ez, zaurali hori bat, nostalgi puntu bat egin, bai. Bai. Ose, hazi hori larri, betu komo ikizara llorar, da gogoa, ahi, eta, ja te digo. Da, bero, aparte, beti egon gara taldietan, bastante azarrea besten. Bai. Harinako taldietan. Bai, gubak borren, eta bai, Toni, primeros auxilios egaz. Da, hau zen, ba, purtsu bete, aleitasun apurtsu bete moteko gorputzen bai, bai. Da, de puta madre, pasetan guz. Uste, hain joiz estetik usi alde horretatik. Inspirazio asko emoten dugu, ez da, taberna bat... Justo, kanta horretan, Felinen, bueno, ertzain egin zaitez, edo zanda egin zaitez, abestiz, hori zen zen, ba, azken, ba, pandemia epoka noztien, ikusi gendun lehenengo kontzertu ez bazan, lehenengo tarikoa izen zen. Bai, Juan talde hasita segidu. Bai, Juan gien Feline ikusten, bere zamalandrara, Bermiora, eta gero kantia ezin ginen joten, bai, natural dut esan. Delari paseakon. Etxe batean joan zen komunera eta... Bertzen dut. De repente... marron. Esta egite, esta egite. Toni paseakon. Dela txan esan. Eta Felineko ape bai, ezin dugu zganetik endu. Lokal bien deko guz, lokala komparti duten, da ezin gara eberetatik. Mucho Feline, poca diversión. Hori da, hori da. Baina, bueno, majo a dieta, konpontzen. Bai, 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 bai. Bai, ni, te queremos. Taldearen lehen helburua ondo pasatzea da. Dibertsiorik gabe, ez baitago ezer.
behin bijo artean nazka ematen. Kaixo, paua, dudar konnichiwa. Principala. Bai. Espada dibertsinorik ez dago ezer. Nire ustez, eh? Bai, opa digartxe. Bai kontzertuetan, bai kantatan, da bai ensaioetan. Da bai ensaio eta gero apaltzen gato zen, eh? Hori zenbida fundamentala. Kantak ez da bena be bai, ezken nire gehien bate hori zen, bai, ba, ondo pasetako astizia edo. Bai, dibertu dira. Azken finean, gurean, seriotasun handiz hartzen da musika orokorrean, eta letrak eta jarrerak norabide horretan doaz nagusiki. Askotan, dibertsioa falta da, teknika eta zuzentasunaren gainetik ondo pasatze hutsa. Gente asko, a ber, aldozu hartun taldie serizio, oza, guk ez dugu hartzen prometan bez, baina, gente asko hartzen dugu horren serizio, ba, doala, ba, kasi ba, negozizio bat izetera moduen, como hau inbigu eta zultara zuze, ez da itxer, asuntara zuen bestia da. Guk azkinean, eitzen dugu ez... Baina talde bako txape bai, beran objetiboa dugu. Saldu gu deuena, baserizo hartu bideu. Edo gu deuena, bebe kalaizen jo, baserizo hartu bideu. Guk segure gu, ba, zapatuen hemen jo, edo han, edo... Segur ze esena, bai, gu mogin zen esena beti da punk edo bai, hasta hoy, rock and rolla, osea... Rollo horretan... Underground gehiago, ba, eh? Bai, underground, ba, dana da... Gehiago da divertidut. Bai, divertidut, oza, da guk ez dugu atako gibide bat honetatik. A ver, beti fundamento bategaz, ez da seriotasun minimo bat, baina... Oso minimoa. Bueno... Gure kasuan bai bitxot. A ver, jente asko ez duz sinisten, da, ikusten dugu persona bat la hostia joten gitarri egaz, eta kriston atxamarrak, eta kriston bluse, eta kriston flowe, baina ez pa duzu transmitiuten, parkatu, baina, kakain ez hau. Eta gu eskara izango inungo eruditoak eta eskara izango olako makine joten. Baina gurie, nik uste, gurie benetakoa dara eta gu benetan sentiuten gu. Azkenin jentiek baera batera hola nartzen dugu. Torkera txu bat ematet esango dugu, ba horrek ez dugu balizo, ez dau kalidaderik. Kalidadide zer da, niri betetazte. Ez da, klaro. Besterik ez da. Ez da zetan virtuoso bat izen bier. Ez, eta ziren bebai guk isla hotxan duguna edo da guri guzti dagoena. Osea, kontzertu batera joan da lehenengo gara, ba, lehenengo filan tonto nahi zen hasi da apurbete hildo hori jarraitzute guk eitzen duguna, gero guzti dazku guk sentitxe publiko moduan gauzen nien. Horraitxe gitzen gogolan. Bo, natural urte dazku, baina horraitxe. Bai, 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 bai. Aldaketa generazionala gonbida, bestela boli ez da horrera. Da, hemen sepazetan da, dana doa zela redete dira eta kontu errezera. Da, ya... Ez da geratzen, egongo da jente erregeta ditzen da bena, benetan sentiuten da bena, badauen moduen jente asko beste estilo da rollo asko ditzen, bai, musika elektronikoa, rap, Gasteizen dauza asako talde, rock and rolla, punke, dana dalakoa. Baina peine a la mierda doa, eta rock and rolla a la mierda doa. Orduen benetakoa espazio ditzen, ba, akabo dugu da. Baina jente oso nagar. Pasaden urtean hiru kantuz osaturiko disko txiki bat plazaratu zuen taldeak. Orain, diskografia osoa bildu dute vinilo ederrean. 9 kantu, 18 minutuko iraupenean. Bai, grabeta deko jun guztie, vinilo horretan dago. Eh? Alde batetik maketie, da beste aldetik ba oine indogune grabaketie. Da tartien urte esan be bai, Iparragirren hogei garren urte urreneko bilduman agurri zeneko abestizie. Da hor sartu dugu bai dira. Orduan, hiru sesio ezberdin jogu ze bai. Grabaketa. Bai. Lehenengo hiru, oza, maketako lehenengo hiru abestizek, gero agur tartien sartu zena, da gero ba, disko. Da gero grabaketa dago azkenan. Hasikerako maketia eta genduen, zumat minutik inazan. Ba, bos, azpi, minitxu. Bai, bai, da barrizek amar. Ata gendune, bueno, ata gendune, asinen beste kanta barrionek grabetan, bai, zer dudatan egon ginen batzuk sartu. Gehi jau sartu, de hecho, diskoan izena, de horti dator,
Horia, adibidez, diskoa Garen Agara ditzen da, da Garen Agara bestitxe badekogu, baina urrengo disoan egongo da, ez da disoan etan. Apure gai txiste interno modu hartu gendu, baina hola norte zan beba, hola norte zan. Da, apur bat, pues, gure eguna haitzen gula demostretako, ez da? Garen Agara, erakusten. Bai, hola da, purtsu bete. Bai, urte bete, baina ez da paseo edo bitxia, batetik bestera. Bai. Ze, naiz da oin urten, hau grabe genduen, ba, ez daipa, udan edo. Ez, urri, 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 bueltan. Bai. Ja, bez, jasen nien, zuzenekoatan urte bete bez daragun joten. Orduan, bai, eso, es, urte bete bez. Bai. Ez, ekainen erditxe, bai. Ekainen erditxe, urte uren, joven ulerengo poloa. Orduan, oso fresko dugu nino ditzen guna, ze... Se den por aquí chida la ojota. Perdón, va. Una... Cadena gala, tío. Cadena gala. Kantuen grabaketa Gernikako Iparragirre Rock elkartean burutu dute. Taldekideak karturatu dira kantuak erregistratzeaz. Zuk zeuk egin leloari segika. Iparragirren dekogu lokala, ordenador txube eta bier dugu zen lau gauza. Iparragirretik hartzen dugu zen bai aretotik, ba, igual mikrofono dekogu zen apaina hobi hauak, ez da gizet, material apur bat. Da, normalien hau dometatan, Dometaren batean punteu da, ze, ingo gugeu. Venga, ba. Argi euki barik zeintzu sartuko guzen edo zetara joango da, grabeu, gero nazten hasi, da pues, denpori egaz, txo, ba, igual vinilo bat enbigo, edo igual ez dakizek, edo beste bat grabe. Jakin barik bertan egunien zemat grabeko guzen, be? Eso, eso, osea, ideia fijorik eukin barik, ez? Vinilo gana esan genuen, baina, karo, gu eskien, zelan ostiatako vinilo bat, eta hartuzkulako taekoak eta Pedro Pari esker ba aurrera urten alizen da, bestela hori gure konti zengo basan eakabu. Pariro berbatin baten. Ez da, esan da bera, Martina, ikarreko sekata dauzku, da, behari esker be bai, o beredi izen zen, aparte disko barritxe, viniloan ba, LP moduen atatie, eta alde batetik jartxie disko barritxe, eta beste aldetik ba, maketie mantentxie. Gure intentzioa izen zen, EP bat, bai, EP bat, kanta barritxekaz. La verdad, izan, oie, ¿y por qué no metemos el vinilo en, el, en la otra cara, lo viejo? La... Bueno, da lan eratu da, da kurioso da, bai. Da, bai, ondo da, ze oinarteko rekorridu guztizio deko gu hor, ez da, Diskoaren azalak ederki islatzen du taldea dena. Martintxok marraztu du, maketako azalari segika. Garena gara lana eta errekor zigilupean ikusi du argia. Martintxona da ideiak plasmetan papelien, osea horrek identifikatu egiten gaitu. Beste anetarako. Martintxona da, ona da. Ez, da, zikeratik pentsaren duen brometan, erri brometan da, diskoa deitxea, Garena gara eta Martintxek azikeratik ikusioan, klaru. Diseinoan, ba, izango zala, hori maskariek endu, da maskarien ikusten dana, arpeizen ikusti hori Garena Garena esaten, da... Asik era bateri, da, gero... Lehenengo bozetak ikusi gendu zen, ja... Guztien jaskun, da... Hortik, ba, aurrera. Taldi jaio zaneko epoka bat marketan dugu, bastante, personaz horrek. Eta... Oso guapa da. Da. Azken ningu gazdator, ze... Ezin izen dugu ganetik endu. Da, harinauko diskoko portadan hortik segitzen dugu, bai, oso... Bai, hildo behar dinetik doaz, da... Bai. Aher, bai badaua beste rollo bat, bestie rotu egazen egon zen, da, ugerra hau, amaz maketero, hemen, bai, bizkate ordenagailu egazen eko beste diseinu bat da, nahiz, eta bide behar dinetik jarraitzu, ba, medizuak diferentik izan dira. Bai, kolorien muñeko dak estiloa, da, da nahiko, zehaz, da? Bai. Da, aparte, sarko rei ostitza gu izena, bebai. Bebai. Eurek dokumental bat atarien Garena Gara ditzen gana, esan gandun. Bueno, bueno, hori gero entere gara hori. Bai, gero entere gara, baina, bueno. Oine pleitoak eta deko guz, Sarkor no. Sarkor no, sarkor ez.
Taldearen zuzeneko kantu zerrenda ez da ordu erdira iristen. Bat bi irula oiukatu eta kantu guztiak segidan jotzea maite dute, eten aldiri gabe. Usteko gu repertorio gehiago inoko? Guk ze joten gu, maksimo, ordu erdi... Nahikoa? Eta hortik horrela ja... Ba uste aldasko, zabizena ikusten da zarezu. Baina burbet agurtxo egin gazan kontzertue... Ba uste aldasko, jotetxu izenak orduete eta hogei minuto zauz telefona ibe gire, edo lagunegaz berbetan kanuto alieta. Eta hau da, zuzeneko azteko... joda adi egoteko. Berroi minutura arten ikustot igual aldala ez. Bai, baina hortik horrela ja da burbet... Segun zen musika itxezume, bai, pues iz mas bailable, igual, pues entretenega da, baina... Ordu bete hor pin-pan gure moduen, azkenien... Kantxilla dugu. Bai, baina bueno. Eta ez bada ben kantxeta, ba bueno, zikeran jente gogoa bat geratxe. Aldala kantatik kantara paroi barik edo parek itxi bat. Horrek laguntzen dugu igual, jente pues, eskargotute de las cagadas que has hecho en la anterior canción, no? Ja urrengo, la paseta zara, ya aztu da harina hau ba, estrategia Ramones. Bai. Bide horretan gaztetxeak eta tabernak maite dituzte, eta agertokirik gabe egiten diren kaleko emanaldiak. Hala ere, eskaintza oro entzuteko prest dira. Bai, ganea guztitxe asku, ez da nahi jo altuek edo handizik eta jakuz ustetan inbeste. Osa, asko esposau gauz, ba, olako leku baten joten, jentien alturera eta... Urbila guada. Arpeira behitxuten da eurek, haze erdi provoketan eta egotie, el barro, por así decirlo, eta... Horra bela jentien sentiduti ez da. Bai, da azkenien jentien erantzune noteitzen da. Azkenien leku baju bat emasauzen da euren... Euren ganien basauzen, euren erantzune behasko ze direktagoa da, da... Usteot, irure gauzela bastante alde, hori, ba... Aldanik eta leku edo alture txikizien jotie, da... Gaztetxez ibarez. Gaztetxez ibarez, bai, bai. Gaztetxez bateria inunka mentero. Gugaitxipada, pues, ba hori, ba, tabernak eta guai, baina gero biztugu deskartan, ezer. Gaur bertan boda batetik edo ez dutxu. Bai, boda batetik egin atxiztie. Boda batetik joteko esan zide. Ah, zoria hori tal. Oinoko, gara talde jaio barri bat, ez da, digamos, da oinoko igual, ba, hori eszena hori oinoko definitu bali da. Baina oindik horrela deko guzen kontzertuak, adibidez, bat kendute beste guztizia die a pie de calle, por así decirlo. Ni bizto deskartetan eskontza na, Ondo gongo, san. Joder, tiene que pagar la hostia. Agur esati eskontza baten. Arruinarle el día más feliz de alguien es la hostia. Sería muy nuestro. Vai, vai, vai. Me encantaría. Agur taldea Iparragirrerok ekartean sortzen da. Ezinbesteko gunea da musika sortu nahi duenarentzat Gernikan. Eta erreferente zuzen bat Euskal Herriko musika mugimenduan. Dana, etxie. Agurren jatorxe da. Eta etxie danona, iruna. Vale, agurrez aparte, etxie, familie, da... Beti gauz, Iparragirrekoak beti horretan gara batera... Beti, la sekta. La sekta. Eta... Batu itxetxu horrek. Bai. Da zure leku. Azken da... Zeuk indosun gauza bat, baite dozu, zeure parte izango gazan moduen. Zedor, sartuzu zure orduek, zure gauzak egiteko, zure azte buruko denpore jatetxu, azte bitarteko ere bai, eta mire mierda. Baina ez dozu ikusten denpore jatetxura moduen, kontrara, osea... Zure bizizida, bizizida aurrera doa ezin da pareu, nungu zu paseu, ba, horre nungu zu. Bai, eta askotan be...
ez dugu unien zerein, jote dugu leku da, oza, bertara goaz. Beti hau sartzeza da, no, egongo da, ba, zerbeza bat hartzen, edo joten, edo ez dakit noren lokalien sartzeza bera gazauz. Azken ba, taldi bera behoran sortu zapur bet, lokalien egon, tonin lokalien, sartun bertara, hau ikusi besti eta bezeke. Etxie, gurien. Disko atera berri den honetan, taldeak geldialdi txiki bat egingo du indarrak hartzeko. Udaran zenbait emanaldi hitzartu dituzte, eta kantu berrien zirriborroak martxan dira jada. Bai, bueno, guk gauza guztizek aldrebez itxen guz. Engu jiratxuet, da diskoa urten da justu azkeneko kontzerturako. Da oin urten da diskoa, eta hile betien ez dugu kontzerturik. Eta? Ez. Gero usta hien dugu beste sei edo, da buztuen ba, gezi oporrak ez dakitze, ez du askori joko. Eta gero berbenir, beste, ja beste disko baterako, be, badeko gu, ja, repertori jotxue. Erdi berbeta dugu zeusetxeko. Horan, idea fijorik ez dugu. Betiko moden. Azte burure begitxu, ia nun joten guna aztion. Gauza barriz edoz, da nik ustean maketako rollora ingo dabe la vuelta. Regresión. Bai. Eta oso politxe dabe bai, aztero galdetxi eta aldeko nonok, ia nun joten gun edo segunetan. Hori... Ez que dela azte organizetan. Bai, fumadamentu pio, adeko. Agur taldeak ez du helburu handirik. Aurrera egitea da asmo bakarra, eta nor daki, agian, atzerrian kontzertu bidatxo bat ere. Agurrek ba, mundu guztizeri kontzertu eta netorten dan jente guztizeri, segure pari peskara ez, Eta Tonik nahi du joan Japonera, zik, Japonen ikusten basunen elkarrizketa hau. Hori da gure objetiboa, non ez Japonen jotien? Japonen jotien gunien egunien, lehenengo, jate komo. Lehenengo egunien jo da tal bitxi. Ez dugu lezengo, ba, ez dugu objetibori. Eskerrik asko. Agur. Yo me comería otro bocadillo.